Bueno, Amaia, zurekin hasiko gara, bai Euskarari elkarteko aholkularia, nahi duzunean, zure hitza. Bueno, mila esker Maite eta ongi etorri guztioi. Maitek dagoeneko aipatu ditu, baina nik hasteko bai eskerrak eman nahi nizkien enpresarean proiektuko babesle guztiei. Bai Gipuzkoako Foru Aldundiari hasieratik enpresarean egitasmoa babestu dutelako, Hernaniko Udalari, Eskutaldeari, Laboral Kutxari eta Orona Fundazioari ere. Enpresarean azokaren 7. edizioa egingo dugu gaur. Enpresarean proiektua 2010ean sortu genuen bai Euskarari elkartetik, eta hasieratik helburua izan da lan munduan euskararentzako espazio berri bat sortzea eta hau elikatzea. Horretarako, 2 urtean behin enpresarean azoka antolatzen dugu, eta urtero jardunaldiak, foroak eta enpresarean telebista saioak egiten ditugu. Ekintza hauen helburua bada ez, euskarazan egiten duten enpresa, profesional eta adituen sareak sortzea eta elikatzea, baita orokorrean erderaz lantzen diren gaiak euskaraz landu ahal izatea, eta euskal enpresa, profesional eta beraien lanei ikusgarritasuna ematea, eta euskaraz egiten den talentu horri balioan jartzea. Urte hauetan guztietan, enpresarean azokan gai desberdinak landu ditugu, bai digitalizazioa, industria adimenduna eta pertsonen ongizatea, baita garapen iraunkorrerako helburuak eta beste hainbat gai, eta beti horretarako adituak diren hizlari eta profesionalan solasaldiak eta hitzaldiak antolatzen. Aurten, adimen artifiziala utopikorik gabe, izenburupean adimen artifizialaren eragin ekonomiko, sozial eta legala aztertu nahi dugu. Eta badakigu ez, adimen artifiziala bogan dagoen gaia dela, baina bogan egoteaz gain, gure egunerokoan eta gure eguneroko lana eraldatzen ari da, eta geroz eta gehiago eraldatuko duen tresna da. Eta kontzeptutik haratago gaurkoan hainbat galderei erantzun nahi diegu horretarako gonbidatu ditugun aditu eta profesionalekin. Adibidez, zein eragin izaten ari den adimen artifiziala txertatzea Euskal Herriko enpresetan, nola txertatu adimen artifiziala enpresa txiki edo handiagoetan, nola baliatu dezakegun adimen artifiziala langileen baldintzak hobetzeko, ze talentu sustatu behar dugun etorkizuneko langileak edo adimen artifizialean adituak izateko, eta baita ere ze arazo berri edo ze erronka berri ekartzen dizkigun adimen artifizialak esaterako zibersegurtasunaren arloan. Eta, galdera hauei erantzunez ez, utopia eta topikoetaz gain, benetan adimen artifizialak ze eragin izaten ari den aztertuko dugu. Maitek ere esan duen bezala, bukaeran arinari lehiaketarekin proiektu berritzaileak ezagutzeko aukera izango dugu, eta saritu bat egongo da, eta besterik gabe, espero dugula gaurkoan asko ikasi ahal izatea, eta etxera jutea adimen artifiziala gure lanean, gure enpresetan nola txertatu ezakegun edo horretarako gako batzuekin gutxinez jutea. Mila esker. Eskerrik asko zuri, Amaia. Asier Mingo, Hernaniko Udaleko Euskara, Hezkuntza eta Jarduera Fisiko eta Kiroleko Zinegotzia, zure txanda orain. Nik nire partetik behintzat, egunon, gaur Hernanira etorri zate, zuetako askok Hernani ezagutuko duzue, beste askok ez. Hernani 20.000 biztanleko herri bada, pixkat pasatxo. Udalerri Euskaldunen mankomunitatean duela 2 urte sartu ginen, prozesu guztia egin da gero, eta beti ez da hala izan, bai. Euskararen arnasune izatetikan oso urruti da herria da, baina alare esan dezakegu herri euskalduna garela, bai. Hortaz gain, gaurko ekintzarekin lotuta ere, Hernani enpresa munduarekin eta industrializazioekin oso lotuta egon da bere historian zehar, enpresa ugari, Oronatik hasita, baita ere papergintza, metalgintza, guzti hori hemen asko landu da, oso errotuta egon da lurrarekin batera, eta gaurkoan enpresa ugari edo horren inguruan arituko zareten ez, hori de nik uste gaurkoan ekarri behartzela. Baina, utopia eta hortaz hitz egiten ari hontan, urteak atzera Euskararen presentzia etzan horrelako Hernanin. Eta zergatik diot hau, gaur egungo horara iristeko lan handia egin dalako. Hasi instituzioetatik, iruditzen zaigulako instituzio izan behar dula abia puntu,
euskararen alde indarra egiteko eta dinamika ezberdina martxan jartzeko, eta nola ez, herrigintza, herritarrak, euskara alfabetatze zentruak ere bai. Bueno, orduan, ez da ezer berria, bai euskarari gortaz badaki zer dan sustatzea, ahalegintzea, eragitea, gaur bertan aipatu dituia hainbat gauzaotako, eta guk ere, bai euskarari bezala, Euskal Herri euskaldun bat, hortan sinisten dugu, hori pentsatzen dugu euskeraz lan eta euskeraz bizi nahi duen herri bat bezala. Eta horretik udaletikan ere apostu garbia egiten dugu, hortan euskaraz bizitzeko, euskaraz lan egiteko. Baina bai, gaurko gaiaren inguruan adimen artifiziala, atzetik duen guztia, erronka berriak ere badatoz. Erronka berri hauek, globalizazio eta kapitalismoan eragin zuzena daukate, eta eragin zuzena daukate hizkuntza gutxituengan. Eta nik uste gaurkoan gure partetik behintzat bai euskararen momentua zein den garbi jakin behar dela, bai enpresetatik, bai erakundetatik, eta hemendik aurrera egingo ditugun pauso guztietan, eta garrantzitsua iruditzen zaigu euskara hizkuntza gutxitua dela nabarmentzea eta berriro esatea. Soberan ez dago inoiz hori gogoratzea, bai. Orduan, euskaraz bizi eta lan egin nahi badugu, eta hala egiten dugu, gutako toki askotan, enpresa askotan, erakunde askotan, baina ez dugu nahi hori balio erantsi bat bezala. Ez dugu ulertzen balio erantsi bat bezala euskaraz egitea. Hau da, gaur egun modan eta ikusten dugu askotan, inglesezko eslogan handi baten azpian, izki xehez adierazten den euskerazko hitza daudela, eta pixkat hori ere, utopia eta egunerokotasunen ere errotu behar dugun gauza badaua. Gu euskeraz gea, euskara da egiten gaituena, eta hortik abia puntu bezala azpimarra egin nahiko genuke. Eta gero, askotan gurekin lanean egoten da Erranik Udalen ez, baina ekintza askotan, eta porrotxi behin entzun nion, eta ala esaten zuen, ez da, korrontearen aurkako izokia garela, ez da? Euskaldunak, euskararen herria, Euskal Herrian, herri txikitik, eta korrontean kontra. Baina, gu badakigu zailtasun guztioen aurrean, urrutira iritsi gara dagoeneko, eta badugula borondatea eta gogoa sobera, ahalik eta urrunago iristeko, eta almen horrekin, aurrera egiteko dena batera, eta gaurkoan enpresa munduan zaudeten asko lehiaketetan parte hartuko dezuenak eta ardatz eduki dezagun, euskara ere utopiaren barruan badagoela euskeraz bizitzea, Euskal Herri txiki hontan, eta hortan sakontzea, bai. Primeran, Asier, mila esker, zure hitzengatik, eta hitzartze instituzionala itxiko du nahian du ez da Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zuzendariak, nahi duzunean. Eskerrik asko Maite, lehenik eta behin eskerrik asko guztioi, nire izenean, eta bai Aldundiaren izenean ere, gaurko ekitaldi hontan, eta mai inguru hontan parte hartzeko aukera emateagatik bai. Plazer bada bai, zuekin egotea, eta nola ez, ekitaldi hau babestea ere. Esaten zunez, Amaiak aipatu du bogan dagoen gai bat, zalantzari gabe bai, bolo-bolo dabilen gai bat da, eta nik usten dut bolo-bolo badabilen gaia dalako, dagoeneko sumatzen hasi gehalako gure egunerokotasunean, gure bakoitzaren bizitza pertsonalean, eta bai ere, lan munduan ere, eraginak izaten nahi dela, adimen artifiziala bai. Pixkat gaiari jorratuz ikusten manima dugu, joerak zein dian, esango nuke iaia oso jarrera kontrajarriak aurkitzen diela, ez? Batzuk iaia, Pandoraren kutxa bat izango balitzake bezala, ekarriko dituen kataklismo guztien eta ekarriko dituen arrisku guztien oinarri bezala ikusten dute, eta beste batzuk aldiz, ez dakit Aladinoren lanpara edo eta zer, baina bizkat ikusten dutena da baita ere izugarrizko aukerak eta mundua eraldatu eta beste erabatea bizitzeko aukera ekarriko digun teknologia bezala ikusten dute, ez? Aldundiaren ikuspuntutikan gai hau lerro desberdinetan edo eta era desberdinetara jorratzen nahi geha, bai etxe barruan hori sustatu nahien, bai eta nola ez, enpresak eta zentro teknologikoek hori baita ere bideratzen, eta hirugarrenik aipatuko dezue, eta hemen Maria Penilla ongo da, baina zibersegurtasun alorrak nola ez, zuzenian aukiko du baita ere alorra, eta hor dago, ziurrek ekimena, bai? Aldundiak abian jarri duen ziurrek ekimena ere. Baina honetan aritu gabenik batipat hiru ideia azpimarratuko nituzke, bai? Hiru klabe edo eta hiru gakokin geldituko nitzake, bai? Nik uste gai honen aurrean egonda
jarrera garrantzitsua dela, bai, nik usten dut teknologia berritzaile bat edo berri bat iristen zaigunen, pertsonak, enpresek, eragileek, instituzioek, hasieran betire, zalantza punto bat, beldur punto bat, eukitzen degula guztiok, bai, eta alde horretatikan, nik uste dut importantia dela, pixkat zabalduta egotia, jarrera proaktibo bat eukitzia, eta pixkat, irikita egotia, ez, egon litezken gauza guzti horietara, bai. Niretzat bigarren gako importantia da, ez ahaztia pertsona erdigunean behar dula, bai? Osea, teknologiak azken finean pertsona horri laguntzeko, bideratzeko, bizimodua errezago egiteko egon behar du, baina azken finean teknologia bea ez da protagonista esango dugu, bai? Osea, baizik eta horrek egon behar duna da pixkat, pertsonen eredu horretarako horren erantzun gisa bezala, ez? Eta hemen gaina, bai Hernanin, bai Gipuzkoan, bai gure lurralde honetan, badira hainbat ezaugarri egiten gaitunak gure modelo hori, ez? Gipuzkoar modelo hori, berezia izate hori, ez? Eta nik usten de kasu honetan ere, hau txertatu beharko genukela horko faktore gisa bezala, ez? Eta azkenikan, nik uste hirugarren klabe bezala, hirugarren gako bezala, azpimarratu igual, tokikotasuna, egia da, adimen artifiziala oso leku desberdinetan, mundu mailan jorratzen nahi den gauza badala, baina enpresan alorrea eta euskeran alorrea etortzen baldin bagea ere, nik ez nuke astuko, gure tokikotasun hontan, adimen artifiziala ikuspegi horretatikan landu beharko genukela, eta bi berezitasun baditugu, bai? Alde batetikan, hizkuntza bea, eta aipatu da, horrek nik uste berezi egiten gaitula, eta badaude horrekin lotutako ekimenak ere, hitzentroa eta bar, eta bestalde, nik usten dut, enpresa sarearen idiosinkrasia bea, bai? Osea, Gipuzkoan, enpresa txiki eta ertainez osatutako enpresa sare bat daukagu, gehiengo horretan. Orduan ikusten dut, adimen artifiziala eta teknologia berriak eta garapen berriak, transizio berrien mundu hortan, bigakoiek ezin ditzakegula ahaztu, bai? Berezitasun horiek ditugulako eta bai egin behar degula egokitu erabatea hobestea, garapen guzti hau dana eta ibilbide guzti hau Gipuzkoak dituen, gutxinik behintzat, bi ezaugarri horietara, bai? Ziur naiz, gaurkoan asko ikasteko gai izango garela, gaurko aditu guztiekin, eskerrik asko berriro ere gonbidatzearren, eta zer ikasten deun, eta probetxagarri izan dezakegula danontzako, gaurko ekitaldia. Primeran, Unai, eskerrik asko zuri ere, eskerrik asko hiruoi.